La inteligencia artificial está de moda también en Gureak. En Datapos ya hay 25 personas trabajando para entrenar este tipo de sistemas informáticos. Ellos mismos nos explican en qué consisten estos puestos tan innovadores. Gureak Dataposten denbora desentera daramagu adimen artifizialarekin lanean, badirelako lehen egiten genituen lan batzuk, dagoeneko era automatizatu batean adimen artifizialak berak egiten ditunak. Baina beste lan aukera batzuk sortu dira, adimen artifiziala entrenatzeko. Eta arlo horretan ari gera lanean eta lanpostu berriak sortzen. Zehazki momentu honetan, 3 arlo nagusitan ari gera lanean, alde batetik testua, beste alde batetik irudia, eta beste alde batetik audioa. Audioetan egiten dituguna dira transkribapenak, eta transkripzio automatikoko teknologia hobetzeko informazioa bueltatzen diegu gure bezeroei, teknologikoei. Nire lana datza EITB-ko programa bat entzutea, zer esaten duen transkribatu, speakerrak identifikatu, robotak jartzen du bere ustez esaten duena. Eta erokun behar duguna da, zuzendu entzuten dugun guztiak. Hobetzeko izango da aplikazioa. Irudietan anotatzen ditugu elementu desberdinak. Eta elementu horiek anotatzean informazioa edo datua berazten dugu eta datu horrek eredua entrenatzeko balio du. Ahora mismo estoy con lo de las fresas. Pues una imagen que tengo que calificar cada fresa en qué proceso está de madurez para entrenar una inteligencia artificial, para que ella sea cada vez más independiente y sepa resolver mejor las cosas y pues ser de herramienta aplicada pues, como complementaria para el ser humano. Baita ere, dokumentuekin lan egiten dugu. Dokumentuen kasuan, adibidez, anonimizatzeko lanak tokatzen zaizkigu. Gure datu pertsonalak eduki ditzaketen dokumentu horietan, ezabatu behar dugu irati alkorta jartzen duen lekua. Edo, ezabatu behar dugu nire helbidea jartzen duen lekua. Ondoren elementu hori erabili ahal izateko. Empecé el año pasado en junio a anonimizar y pues juzgar negocios así para protección de datos. Y para las personas que no querían ellos para mantenerse anonimados. Sirve para entrenar la inteligencia artificial para que nos ayude a tener mejores resultados. Venía un encargado de decirme, tienes que tapar esto porque son menores y no queremos que se sepa que se han metido en problemas o lo que sea, o los padres que quieren mantenerse aparte de tal, o los abogados o... Gaur egun adimen artifizialaren inguruan 25 bat pertsona ari gara lanean, eta horietatik 18 bat transkribapenetan zehazki. Eta gainontzeko irudien anotazioan eta anonimizazio lanetan. Proiektuaren arabera profil desberdina ditugu, transkribapenetan adibidez oso garrantzitsua da euskeraz jakitea, kasu honetan edukien 80% euskeraz iristen zaigulako. Orduan, jakin behar dugu ortografikoki pixka bat idazten, errebisatzen, eta bar. Irudien anotazioetan ez da beharrezkoa hori jakitea, eta orduan jende gehiago inkorporatzeko aukera daukagu. Asko gustatzen dena da, ordenadorearekin egiten dela lana. Orduan, jakin behar dugu ere, kompetentzia digital batzuk eduki behar ditugu, ordenadoreakin lan egin ahal izateko. Adimen artifizial ikusten dugu oso azkar doala, munduan ere gainera eos badago olako bataila moduko bat, azein herrialde di joan azkarrago, baina geroz eta gehiago sartzen ari gara adimen artifizial generatiboa deitzen den proiektutan. Lehen egiten zigun igual erantzun, orain da erantzun hori gainera era ahalik eta naturalenean. Orain txari gara aurrekontu batekin adibidez, erakusteko adimen artifizialari nola hitz egin behar duen. Eta erakusten diogu guk testu berriak sortuz. Modu batean esaten zena, guk proposatzen dugu beste modu batean, era natural batean nola esan daiteken. Orduan, hori da pixka bat ikusten ari geran bidea, hizkuntzarena. Gehituko nuken gauza bat izango da erronka oso polita izaten ari dela, eta taldea oso ondo erantzuten ari dela, eta gozada bat izaten ari dela olako proiektuetan lana egitea. No me esperaba trabajar aquí y la verdad que en principio bastante a gusto. Oso gusto lanago bai.